Ni txikitan ez nuen ikasten euskaraz, eta bueno, 17 urterekin hasi nintzen ikasten, baina oso zaila izan zen, eta orain duela 5 urte hasi nintzen berriro euskaraz ikasten, eta bueno, nire inguruko jendea zorionez euskaraz hitz egiten du, eta bueno, nik beraiekin saiatzen naiz euskaraz hitz egiten. Nik beti euskaraz hitz egiteko lotza ematen dit, baina bueno, aurreko euskaraldian saiatzen naiz euskaraz gehiago hitz egiten, eta bueno, lotza hori pixkat lortu nuen kentzen. Aurtengo euskaraldian lortu nahi dut lotza hori gehiago kendu, eta bueno, lagunekin lortzea nirekin euskaraz hitz egiteko eta ez bueltatzeko erdera da. Niretzat euskaraldia asko ematen dit, eta animatzen dute jendea parte hartzea.